Inork begiratzen ez zaituenean, pentsa zenezake ez duzula ingurukoekin zerikusirik. Etzazu zeure burua engainatu, baliteke hala izatea. Baliteke ikusezintasuna garatu izana. Kaixo, jarri garrantzua beratzen mesedez, ikastu egin zait. Gero arte. Kaixo, entzule, hasieran entzundako hitzak Alaia Martin Etxebesterenak dira, Leioen afasia liburuko poematxo baten hasierako 3 lerroak ziren, eta hau beratzen podcastaren atal berri bat da, ongi etorri, eta askorentzat ezaguna izanen den gonbidatu bat daukagu gaurkoan, askorentzat ezaguna, beste gauza askoren artean, Euskal Herria Irratian ohiko kolaboratzaile delako, Olatzo Bejero Alfonso, daukagu hemen, ongi etorri. Kaixo, Sarai. Zer moduz? Ongi hemen, Kristen pozik hemen egoteagatik, zurekin, eta desiatzen pixkat denboratxo bat itzeikeko. Bos, ni ere bai superpozik hemen zaudelako. Eta beti bezala aurkezpentxo batekin hasiko gara. Esanen dugu Olatzo Bejero, zinemagile baraina indarra dela. Ikusentzunezko komunikazioa ikasi zenuen, dokumentalgintza ere bai. Eta hortik abiatuta 11 lanetan eta 11 saltxetan murgilduta egon zara. Zure lanen artean nabarmentzeko batzuk Ama Mama, Zebrak, Hirubider eta Cambio de tu vida daude, beste batzuen artean. Eta, gaur hona etortzearen aitzakia, eta aitzakietako bat nagusia esan dezagun, da berriki duela 3 hilabetetxo, abenduan, Euskal Emakume zinemagileen ikusezintasunaren genealogien inguruko tesia aurkeztu zenuela. Zorionak, zebadakit oso ongi joan zela. Jo, mila esker. Lan handia zegoelatzetik ere bai. Ikerketa honetan, 1998 baino lehenagoko Euskal Emakume zinemagile batzuk ikertu eta pixkat historiatik erreskatatu dituzu. 30 inguru, okerrez banago. Bai, hori da. Identifikatu eta katalogatu egin dituzu. Horitako asko sakabanatuta zeuden, ez zeuen, haiek batzeko lanik eginda, gutxi dokumentatuta edo erabat kanpoan geratuak kontakizun ofizialetatik. Eta besteak beste honako hauek ageri dira. Maria Luisa Elio, Mirentxu Loiarte, Mirentxu Purroi, Maite Arrieta, Ana Barandiaran, Jurre Ugarte, Yolanda Mazkiaran, Nere Pagola eta beste hainbat. Eta aipatzeagatik, Ekebretik sortuak beka ere eman zizutela, Udalbiltzarena, eta ikerketa honekin zerikusia duen lantxo bat, ikusgai egonen da laizter, edo hortaz ere mintzatuko gara gaurko atalean. Ez dira gauza gutxi, Ez, egia esan da, hilabete asko izan dira, tesia prestatzen, eta azkenean benduan tesia defendatu nuen, eta desio handi batekin ere tesia akademiatik ateratzeko, eta jendearen gana hurbiltzeko, eta beste hizkuntza batetik ez, hitzeiteko azkenean ikusezintasunaz hitzeiten du, baina ikusezintasuna ez da terminoain akademikoa ez, esparru desberdinetan ikusi dezakegu. Bai, esan behar dut, aipatu duzu beste hizkuntza batzuetan tesia aurkezteko gogoa baduzula, edo ura zabaltzeko, eta gaurko atalerako liburu kolektibo batean egindako ekarpena, zuk egindako ekarpena hartuko dugu ere pixka bat gidalerrotzat edo, liburu hori da dena egiteke dago zinema tirokatu, Iratxe Fresnea da koordinazioan aritu dena, eta hor zure ekarpentsoa egin duzu, eta esan behar dut superongi ulertzen dela, nabaritzen dela ze eduki dagoen ze mami, eta ziur nago tesian hitzpotolo pila erabiliko zenituela azaltzeko ze badauka mamia, baina ze ongi ulertzen den, eta ze ongi transmititzen dituzun kontzeptu guztiak. Orduan zorionak, hori lortu duzulako, eta esan bezala hau hartuko dugu pixka bat gidalerrotzat gaurko atalerako. Eman duzu hasieran aipatu nahi dudan kontzeptuaren amua edo pista, ikusezintasuna, hori da zure tesiaren ardatza, esan genezake ez, eta iruditzen zait,
kontzeptu gisa ere asko duela emateko. Orduan ongi baderitzozu horren inguruko galderatxoren bat egin nahi dizut. Esan dugu, zinemagila zarela, dokumental gintzan ere aritu zarela, hau da, ikusentzunezkoen munduan mugitzen zara, eta batean zure tesian ikusezintasuna hartu duzu ardaz bezala. Orduan, batek pentsa lezake hor badagoela kontraesan bat, ez? Ikusentzunezkoak, ikusezintasuna, nola ezkontzen dira bi kontzeptu horiek, eta horregatik galdetu nahi dizut, zertaz ari zaren ikusezintasunaz ari zarenean, eta zergatik piztu dizun interesa, edo nola heldu zaren ikusezintasunaren gai horretara, edo kezka horretara, gainera erabakitzeko hori ikertu nahi zenuela, ez? Bai, arrazia daukaz eta gainera kriston divertigarria da, divertigarria edo bintzat gertatu zitzaidan tesiarekin hasi behar nintzela ez, momentu batez zalantza eukinuela ez nekielako nire tesia komunikazioan sartuko zen, edo genero ikerketetan, ez? Pixkatez, pixka marra ez, fin horretan dago, ze bai zinemaz hitz egiten du, eta Euskal Emakume zinemagien inguruan, baino baita ere, edo batez ere ardatz nagusia ikusezintasuna da. Orduan eretzat hori izan zen benetan ez, tesiaren ardatza eta interesa piztu zidana ez, aurre eramateko, ia modu batez, oso nahi edo arrazoi militantea, edo barnetikan atera zitzaidan arrazoia izan zen, ze, unibertsitatean zinearen historia, ez, ikasten hasi ginen, eta horitzen naiz zinemagile askoren izena, zinemagile asko ez, pila ezagutu genitun, baina izen guzti horien artean ez egoen ez da emakume baten izena, eta masterrean izan zen, geroia klase bat geneukanez, ala zinea eta feminismoa, eta orduan bai hasi zirenez, badibiz Alice Guiren inguruan hitz egiten, Alice Guy izan zela, edo konsideratu izan daiteke lehenengo pertsona fikziozko pelikula bat egin zuen, ez, edo lehenengo protofikzioa, baina beti guri esaten ziguten, Lumière anaiak, edo George Méliès, eta orduan hori ikusi nuena esan nuen, a ber, nola izan daiteke, 4 urteko karrera baten ostean, ez jakitea, zein izan zen Alice Guy. Eta hildo hortatik izan zen, ez ditut ez da ere, emakume, zinemagi euskaldunak, euskal emakumeak ezagutzen, orduan nahi bat izan zen, esateko, hasi nintzen begiratzen, da ez zegoen gauza handirik, egia esan da gero eta gauza gehiago idazten eta sortzen hasi dira, baina oso gauza gutxi zeuden, orduan, izan zenia, zerbait militantea behar bat ikusezintasun hori ez lantzeko, pixkate eraman ninduna tesia idaztera. Bai, eske, esan duzu ez, etzenekiela genero zenero markatu. Genero ikerketa? Bai, genero ikerketetan edo zineman sartuko zen, eta hori gertatzen da askotan, ez? Nomukatzen da bat, nonazten da bestea, eta ia da zinema justo ere kontatzeko disiplina batela. Eta zuk askotan izan duzula kontatzen, iruditzen zaite, zeguk ezagutzen dugu lehenagotik, baraina indarra gara biak, eta iruditzen zaitzuk esan duzu militantziatik heldu zinela ikusezintasunera, baina kontatzeko eta ikuspegi sozial batetik kontatzeko asmo hori beti izan duzu nahiko barruan, ez? Da igual zinema da horri atera bide ematen dion disiplina edo, baina fondoan dagoena, ez? Ikerketa gogo hori dela. Ze guai. Eta gainera, esan behar dizut, hau ikusi nurenean zinema tirokatu izenburua bera, iruditzen zait hortik asko daukala, gogora ekarri zidan Belengo Pegiren tiro bat kontzertuaren erdian, pixkat kontzeptu antzeko bat, ez? Batean politika sartzen duzu disiplina batean, eta dena zimendu guztiak erortzen doaz, eta beharrezkoak dira, tiro hoiek eta tirokatze hoiek. Bai, adibidez, gertu zitzaidan tesia idazterako orduan, batzutan ez zaila da neurtzea zer nolako hizkuntzara erabiltzen dezun tesia idazterakoan, txikitatik idaztea gustatu izan zait, poesia, ordan lehenengo aldiz, horitzen naiz oso zaila egin zitzaidala, hizkuntza akademikoa ez barneratzea eta modu horretan idaztea, baino hala ere hizkuntza akademiko horretan saiatu izan nintzen oso gertukoa izatea eta saiatu izan beti borroka hori nekan ez, horitzen naiz zuzendariekin esaten ziatela ezin hain politikoa izan ez, ikasi barrezu ez idazten ez, eta baino hala ere saiatu nintzen ez, eta beti esaten dut ez, tesia oso politikoa dela.
eta aldi berean poesia sartzen nuen, azkenean ez ere hor dagoelako ez, orduan, tesian bera, tesia ez sartzea aipupila bat, olerkien zatitxoak, eta lortzea ez, tesia izatea, baina baita ere ez izatea hain itxia, ez? Izatea irekia, eukitzea, begirada politiko bat, ze askotan gertatzen dena da, hau interesgarri dutzen zaiz, ze zinemagile bezala ez, edo artistak ikusten ditugunean, egia da berehala ulertzen dugula artistek ikuspuntu bat daukatela. Baina ez da hori onartzen edo ez da ainerz ikusten, ikerkuntzetan ere ikerlariak ikuspuntu bat daukala. Eta ikuspuntu hori, noski askotan ez, politikoa dela ez. Orduan, onartzea, ikerkuntza guztiek ikuspuntu bat daukatela eta horrek ez duela, ez diola ikerkuntzari ez, garrantzia edo, ez egin dara esan, zintzotasuna kentzen edo oso ongi landuta egon daiteke, baino ikuspuntu bat dago, askotan ez ikusi ditugu ikerkuntza asko eta sentitzen dugu guztiz objektiboak direla, baino leku zehatz batetik, nahi zehatz batetik, ez ateratzen dira, eta nire kasuan ikusezintasunan inguruan hitz egiten dut nire familian ikusezintasun hori ikusi nolako nire familiako emakumeetan. Orduan ikuspuntu batetik jaiotzen da, ikuspuntua bera ere dago zer ikertu nahi dizun. Zergatik ez zegoen orain arte Euskal Emakume zinemagileen inguruko tesirik. Bazkenean ez egola egon ikuspuntu bat horrez begirada jartzen zuena. Horri garrantzia ematen diona eta ze importantea den, eta eskerrak orain badagoen. Zuri esker. Eta ze fuertea den esan duzuna, karreran bertan, etzenuela emakume zinemagile bakarra baten izena ikasi, eta pentsa karrera ikasten ez dugunok, ez? Pentsa zinema munduan alako sakontasunarekin sartzeko aukera ez dugunok, edo ibilbide hori egin ez dugunok, zezaitasun alako zinemagileen gana heltzeko, eta ze importantea beraz olako tesiak, berriz esanen dut, eta horrelako ikerketak. Ona bueltatuko naiz, liburu honetara, eta hemen planteatzen duzun galdera bat botako dut. Halaxe dio, zergatik eta nola geratzen dira gorputz eta istorio batzuk beti fokutik kanpo. Eta pixka bat, egoera horri ez, fokutik kanpo geratze horri buelta emateko, bi urrats planteatzen dituzu. Lehenengoa, ikusezintasuna ikustea. Erresa dirudi, baina ez da erresa. Eta irakurtzen hasi nintzen, pixkanaka orain aldetzen joanen garen kontuekin, eta nik etengabe esaten nuen, eske hause bera bertxotan egin beharko zen bertsolaritzan. Eta badakit beste norbaitek entzunen duela, eta esanen duela, hause bera literaturan, hause bera musikagintzan, hause bera, ez, ikusezintasun hori, hemen garatu duzuna, oso presenta dago disiplina pila batetan, eta horregatik iruditzen zaite ere, zure tesiak baduela, arago joateko ahalmena eta beharra, ere bai, ez? Ez bakarrik, zinema munduan geratzekoa. Orduan, ikusezintasun hortara jaitsita, eta zure beste esaldi bat lapurtuta, halaxe esaten duzu. Ikusezintasuna ez da bigarren mailako ondorio bat. Bazterketa modu estrukturala da, eta elkarren artean estuki loturiko mekanismoek eragiten dute. Generoak, arrazak, klaseak, hizkuntzak, lurraldeak. Zinemagile askoren ikusezintasuna ezin da genero kategorian soileko oinarrituta azaldu. Zer esan nahi duzu honekin? Pixka bat. Pixka bat izan zenez, tesiarekin hasi ginenean saiatzea modu batez definitzen ikusezintasuna zer zen eta zer nolako edo zer mailetan eragina daukan. Eta orduan, niretza garrantzitsua zen, noski, genero ikuspegi batetik ulertza, Euskal Emakume Zinemagile dirako, baina Euskal hori ere ez garrantzi handia zeukan, Euskaldunak izatea. Eta saiatzea ikusezintasun hori, maila desberdinetan ez ikustea. Berdina lurraldetasunarekin. Adibidez, zinemagileak herri txiki batekoak izatea edo hiriburu batekoak. Ez da berdina Iruñekoa izatea, Tudelakoa edo Karkastillokoa. Gero eukiko dituzun erreztasunei begira, ez? Edo ez da berdina Iruñekoa edo Donostiarra izatea. Kontuan eukita zer garaikoa diren, ez? Eta berdina klase soziala,
edo landa mundukoa izatea, edo kostaldekoa. Gero zure gurasoek arte munduarekin erlazioa zeukaten edo ez. Eta saiatzea ez pixka definitzen ez bakarrik maila desberdin bezala, baizik eta gauza batek ezin dizula besteak kendu ez guztiz lotuta daudela ez, eta ezin direla banandu. Eta orduan ikusezintasun hori zinemagile edo lehen esan zuen bezala ez, hau leku esparru desberdinetara eraman dezake, orduan pertsona bakoitzak ikusezintasuna pairatzen duenean maila eta modu desberdinetan sufritzen ditu da, ez da bakarrik ikusezintasuna, bizik eta ikusezintasunak ez, eta bakoitza bere lekutik bizitzen du bere garaian, ere garaiak ere, nire tesen agertzen den zinemagile eginak frankismoan lan egin zuten, eta garai hortan ere ez egoen zinema analogiko, osea digitalik, ordan ere analogikoa oso garestia zen, horretara iritsi barzinen. Gero eradibidez, atera zenez, gehienek unibertsitatetik pasa ziren. Zer gertatzen da, hau da, hor ere, klase, naiz eta unibertsitatea publikoa ez non daude unibertsitatera bera ez. Unibertsitateko ikasketek jamarkatzen zuten alde, gaur egun igual lausotzen doana zorionez edo, baina, bai. Ze importante, osea, norberaren egoera benetan aztertzea eta orokortzea, zapalkuntza bakar batean edo, ez? Bai, eta gero, hori, modu batez, pixka sortzen da, sare moduko batez, zailtasun guztiek eta motxila gero eta astunagoa eta handiagoa egiten da. Eta nola askotan ezin da bat bestetik ez banandu, danak batera joaten dira, eta ikusezintasun hori gero eta gogorragoa egiten dute. Eta asko gustatzen zait ere bai, nola aipatu duzun, elkarre lotuta daudela, ez? Ez dela bakoitzak modu batean kalte egiten dizula, baizik eta tenek elkarrekin, ez, sortzen dutela bakoitzaren egoera hori. Eta egia da, emakume, euskalduna, eta klase bajukoa, ez, esan dezagun edo langile klasekoa, hor... Bai, adibidez tesian zerbait oso interesgarria, atera zen, ikerkuntzarekin hasi nintzenean, pentsatzen nuen, iparraldeko emakume pila bat topatuko nituela, pentsatzen, estatu espainolean garai hortan, frankismoa dela eta estatu frantsesak beti eukiduen, zinemarekiko, diru laguntza asko sartu dituzte, eta zinemari eta artei generalean garrantzia asko eman diot, ordan esaten nuen, esan nuen, ikartan ziko naiz, eta iparraldeko emakume pila bat topatuko ditut. Ez da bat topatu, eta bitu mugitu naizela. Bakarra, baina ja ezaguna zena, Jani Belo, eta gaina lehenengoa dena, eta bera, noski, hau ere, interesgarria ze askotan ikusezintasuna ez hitz egiten dugunean, bere testu inguruan jarri behar dugu. Orduan, zinemaz, eta euskal zinemaz baldin badakizu, Jani Belo ezagutzen dezu, orduan esan dezakegu, pixka bat ezaguna da, baina gehi esan da, hortik ateratzen baldin bazea, ez da bat ere ezaguna, ez? Baina, hori esan da, Jani Belo bakarrik agertu zen. Orduan esaten, nola izan daiteke ez da bat gehiago ez egotea ez, eta saiatu ginen ez, Baionako museora, bertako orain egia da zinemagi desente ateratzen ari dela, eta mugitzen ari dela, baina esatunen, eta hori egunkarietan, artxiboetan begiratzen, liburutegietan, baina ez nuen ezer ez topatu. Eta pixkat ondori batera itxeginen pentsatzen, bi gauza ez, Frantzia oso estatu zentralista dela, eta orduan dana Parisen ez, kokatzen du, eta izan daitekela zinemagi batzuk agian Parisera joan zirela, eta agian orduan ez direnez artxiboetan gorde galduin dela, baina batez ere, iparralde eremu oso edo batez ere gara jortan ez landa eremua zen. Orduan ez baserrietan baldin bazaude ez dauzkazu ez baldintza bikain errexak, hiri batean bezala zinema sortzen hasteko zen tesiko zinemagile gehienak Donostiarra dira adibidez. Vale, ados. Eta ez bilbotarrak hori ere desgarria dela, ez da bilbotar bat agertu. Gehienak Donostiarrak eta iruindar asko. Gero sartuko gara bat ikertzen, iruindarroietako bat, eta artxiboak aipatu dituzu eta hortan ere sartuko gara. Esan duzun bezala, ikusezintasun hori zabaldu egiten da, eta eremu askotara heltzen da. Baina horren aurretik, galdetu nahi nizun, badagoelako kontzeptu bat, zure tesian arreta ditu didana, eta da, isiltasun jarraiaren terminoa. Oso interesgarria, eta pixkat eskatuko dizut azaltzeko zer esan nahi duzun, isiltasun jarraiarekin.
Bueno, isiltasun jarraia izan zen modu batez saiatzeko, nahi nuen modu batez azaltzea ikusezintasuna estrukturala dela, ez? Orduan, ikusezintasun estruktural horri izen bat emateko, ez? Eta, topatu nuen, ez, pixka, formula izan zen ikusezintasun kontzeptua. Eta isiltasun hau ez, pixka da isiltasun jarraia, eda esan dezakegu ez, 3 esparru desberdinetan eta 3 temporalidade desberdinetan ez eragina dauka dela iragana, oraina eta etorkizuna. Eta hau asko interesatzen zitzaidan ere, lehen hasieran esan dezunean ez, ikusezintasuna. Batzutan kostatzen zaigula ikustea. Ze batzutan agian ikusezintasunaz pentsatzen dugunean, pentsatu ezakegu ikusezintasun handi bat, ez? Beti narratiba hori daukagulako buruan ez, munduan ikusezintasuna pairatu duen emakumea eta dirudiez pixkat epikoa, heroikoa izan behar dela ez, eta askotan lehen komentatu duzun geureti sortuaken arira, Larrabetzuko eskolan ikastaro desberdinak ematen egon nintzen ikusezintasunaz hitz egiten. Eta saiatzen ari ginen ikusezintasuna umiei ezaltzen. Eta ume batek adibide oso polit bat jarri zuen, esan zuela, ikusezintasuna da betorrekoa buru gainean ahaztuta dauzkazunean eta ez dituzunean aurkitzen ez, azkenean buruan dauzkazu. Vale, eta oso adibide politero itzen zaiz, ze ikusezintasun esan dezugu txiki bat dela, ez heroikoa, baina azkenean gure inguruan dagoena. Orduan, askotan ez dugula begiratzen ez, gure inguruan daukagun ikusezintasuna eta orduan kostatzen zaigula ikustea. Orduan, justo esan dezunez, isiltasun jarraiarekin batera oso gauza sutilak dira. Orduan sutiltasun hori batzutan ez, topatzea edo ikustea ez, utxune hori faltan botatzea. Eta orduan, izango zenez, justo ez dugulako gure burua ez, oitu ez dala normala utxune horiek eukitzea. Orduan, iraganean ez dugulako, adibidez ez, kanonaren bitartez ez, hau da, esaten dugutenean zer den ezeintzu diren ikasi behar ditugun zinemagileak. Sortzen den errelatoa ez, iraganaren ikuspuntu. Orduan, bat kanona izango zen, gero ere inpresizio akademikoa, horiz, klasean utxune aukitzea, liburuetan, edabideetan, ez emakume hauen utxune bat eukitzea, hor, izan daitekez iraganan. Gero, orainean, oso, adibez, sare sozialetan ez agertzea, ez hau da, haien presentzia oso txikia izatea. Eta gero, etorkizuna ez da, justo bi hauengatik ez eukitzea erreferenteak. Orda baita ere, imaginatu dezakegun horretan ez eragina dauka. Claro. Egindako bide hori, batean ez da ibili, ez? Esan dezagun, ibilita dago, baina guk ez dugu horren berri. Eta ez egu heltzen, eta berriz ere zerotik abiatu behar izatearen sentipen hori, ez? Eta gustatu zait pila bat, esan duzuna, gauza txikietan dagoela ikusezintasuna, keinu txikiek eragiten dutela, adibidez ere bada mespretsua, igual ez aigula iruditzen norbait isilarazten ari zarenik, ez? Baina hortxe daude mekanismo txiki batzuk, eta olakoak denok bizi ditugu inguruan, eta ze guai. Eta asko gusten zitzaidan, orain, desente ari da, entzun dut, bere inguruan, Ursula K. Le Guinen inguruan, poltsaren teoriaren inguruan, ez da berak hor esaten du ez, azkenean urte askotan esan dela ez, edo pentsatu izan dugu ez, historiari begira, historiara kutsi digute, pixkat heroizismo batetik, ez epika batengatik, epika batetik hasita ez esan ez, zein izan zen lehenengo elementua, eta lehenengo elementua harria izan zen, lehenengo elementua lantza izan zen, baina bera proposatzen duen ere, agia lehenengo elementua katilua izan zen. Janaria gordetzeko ez katilu hori, eta hori ere oso politxeru itzen zizaten, azkenean da ere, honekin pentsatzea ez, beste ikusezintasun, ez epikotasun batetik ez, hori, askotan ez, zein izan zen lehenengo
lehenengo zinemagilea ez, baizik eta, bueno, denak ez garrantzitsua direla. Bai, ez bakarrik, eski, hau pixkat kontestutik kanpo, baina ze importantea epika berrietan pentsatzen hastea. Bai. Ez? Eta epikak zeragin izan duen, zertarako erabiliten epika, ere bai, ez? Ze epika saldu diguten, eta hau kriston temoia da. Iruditzen zait oso guaia. Bai, oso gaina ikuspuntu maskulino batetik ez, beti saldu dela bai. Heroizismoaren teoria guzti hau. Bai. Eta aipatu duzu, isiltasun jarraia batez ere iraganaren hortan azaltzeko kanona, ze kanon heldu zaigun, kanona bera problematizatu behar dela, hori ere azaldu duzu tesian. Kanona eta genioa dira bi kontzeptu orain ekarri nahiko nituzkenak, eta mai gaineratu oso gustatzen zait asko nola lantzen dituzun tesian, bai kanona eta bai genioaren kontzeptuak. Noizbait ere, hitz egin izan dugu hontaz, norbait genioa dela esateaz, eta zenbateraino izan daiteke norbait genioa, edo besterik gabe, ongi inguratua dagoen norbait, eta lan egiten duen norbait, eta ez, baina genioaren kontzeptua nahiko problematikoa dela, eta hontaz galdetuko dizut, zuk gainera esaten duzulako, genioaren kasuan autosuntxiketa bat gertatzen dela, genioaren kontzeptuak bere burua suntxitzen duela, nolabait, eta iruditzen zain marabila bat, kontzeptu betzela orduan, galdetu nahi nizun zergatik den hau. Bai, egia esan da saiatu nintzela tesian, eta modu ez, beti ez, hitz egiten edo saiatzeaz hitz mota batzuk ekiditzen ez, hitz egiten dugunean, hori adibidez, zinemagile, baina esparru guztietara eman dezakegula ez, pertsona oso ona denaz genio bat da, edo, pixkat jainkotzen ditugunean, ez, zenbait izen, ze azkenean, pertsona bat jainkotzen duzune, edo esatean, adiez, tontakeri da, baina askotan talentua, etzait bat ere gustatzen, ez? Talentu itza, ez, pertsona erkiston talento handia dauka. Naturala balitzezela, ez? Bai, zerbait ez jaiotzetik, ez? Eta azkenean, hitz horiek izan dira kanona sortu dutenak. Eta orduan askotan ez, hitz egin izan da genioaren ideia honetaz, baino, adibide moduan, baina, pila guztien zaita, izan zen, kristona, unibertsitatean, zinearen historia, eta irakasle batek esaten digu, osa zer ez egon ezakit, hasi omen zen, zinemagile askoren izenak aipatzen, eta ez genituen ezagutzen, 18 urte. Eta nola izan daiteke posible ez ezagutzea Godard, ez ezagutzea John Ford, ez ezagutzea ez, hasi zen izen pila bat ez, esaten, baina izen guztiak, gizonak eta txuria ziren, estatu batuarrak edo europearrak, ordean esaten duzu, agian zuk ere izen asko ikasi barituz, baina beraz azkenean ezan konturatzen bere ikuspuntuan kanon horretan oso kanon limitatua zela. Eta bera saietzen ari zen bere esaten kanon hori ikasi behar genuela eta ezinbestean ikasi behar genuela, ez? Unibertsala balitz bezala, ez? Bai, eta orduan, esaten duzu, orduan esaten ez, baina eske Godard genio bat izan zen. Orduan, genioa ez, zer da genioa, ez? Genio bat da, ez, saietzen ez, pertsona bat, berezia ez, beste guztien artean, pixkat, ateratzen dena, ez? Nabartzen dena. Baina orduan esaten orduan genio guztiak gizonak eta okzidentala dira, eta orduan okzidentala mundu mailan zer nolako tamaina dauka, oso txikia, orduan nola izan daiteke, orduan bakarrik genioa dira oso zati mundu maila osoan oso zati txiki baten artean, orduan ez ara genioa izateko mundu maila osoan konparatu beharko genuke, baina esan dugu bezala lehenez, mundu mailan oso pertsona gutxi iristen dira zinea sortzera. Orduan nola esaren dezakezu Godard bera genio bat dela. Ez dugu? Ezin dugu jakin izan zitekeen, ze beste zinemagile batzuen inguruan ez dakigu ezerrez. Orduan ez da bakarri emakumeak ez, pertsona subalternoak, pertsona arrazializatuak, hainbesteko utxunea daukagu esateko pertsona bat genioa dela, hori, autosuntxitzen dela ez bere definizioarekin. Bai, genio bat nahita ez konparazio batean sortutako ez, hitz bat dela, eta konparazio hori egiteko ez dago baldintzari gaur egun, ez da benetako konparazio bat. Bai, guztiz. Eskia, iruditzen zait genialidade bat. Bota duzuna, oso guai, benetan, Eta gainera, niretzat
alderatu daiteke bertsoskolen sorrerarekin, nola horren aurretik pentsatzen zuten bertsolaria naturala zela, jaiotzetik egiten zela bertsolaria, eta ez zegoela gero bertsotan aritzerik, eta batean demokratizatu zen hori, bertsoskolak sortu ziren, edo zein izan ziteken bertsolaria, eta batean, ostras, horko erresistentziak eta horko kontraesanak eta gainera uste dut zineman, eta ezakit hau den ni oso kanpo nagoelako zinema mundutik, baina kanona eta genialidadea eta ekstremora eramaten direla. Osea, hain da ez irisgarria, jende normalarentzat iruditzen zait, oza, ni bezalako norbaitentzat pentsatzea pelikula bat sortzea, hain da kasi utopikoa, pertsona horiekiko aldea bihurtzen dela abismala, ez? Eta orduan kanonaren eta genioaren figurak hartzen du pixu bat eta presentzia bat izugarria. Eta ze guaia baita ere esaten duzuna momentu batean hau ez dela kanon berri bat sortzea. Da kanona bera zalantzan jartzea eta kanonaren oinarria, ez? Zergatik sortzen den kanon hori eta oso guai. Bai, zetesian gertatu zitzaidan ere, bueno, aldi batean ez pixkat izan zela sentitzen itzela kontra esan batean, ez? Alde batetik bai, euskal emakume zinemagiak ikertu nahi nituen eta saiatzea ez pixkat genealogia bat sortzen, baina aldi berean, baina genealogia bat sortzen dezunean ez, azkenean kanon moduko bat ez, nahiz eta izan kanona, baina bai hitz lista bat, beste izen batzuk kanpoan uzten ari zara. Eta baten batek hori hartzen baldin badu, bueno, esan zeko, orduan hau edia zinemagiak, orduan baitare onartzea, behin da berez idatzi behar den zerbait dela eta jakitea utxunarekin jolasean gaudela momenturo eta izen pila bat falta dira. Hor dauden izena diela topatu dituguna baino asko, ez? Ikertzen asko, askoz gehiago ikertu behar dugula, utxunoi, alden einan ez gutxitzeko. Begira jarraituko dugu eta oraintxe entzunen dugu Laien Ziarteren Denak begira daudelaik. Sobranta falta duzuen mamia Ferraturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldia. Aipatu dugu begira segituko genuela eta pixkat begiratzearen prozesu horri begira jarri nahiko nuke orain edo hortan pixka bat sakondu. Lehenera aipatu dugu artxiboek, akademiak, ze paper jokatzen duten guzti honetan, zer den artxibo huts bat, ez? Bilatuta ez topatzea bilatzen ari zaren hori, izen hori, erreferentzia hori. Eta galdetu nahi nizun zentzu honetan, ze zailtasun topatu dituzun ikerketa prozesuan. Tesi hau ontzen ari zinenean, lan hau egiten ari zinenean, ze zailtasun topatu dituzu, ze hutsune, ez? Ze hutsune mota, nolakoa izan da? Oso zaila izan zen niretzat izenak topatzea. Azkenean, emakumeak ez dira artxiboetan egon, ez? Liburu batean, programazio batean, orduan nola topatzen ditugu ez baldin badaude inon. Orduan, saiatu nintzen filmategi desberdinetara joaten, liburutegietara, eta bilatzen horrez izen desberdina, baino oso zaila izan zen emakumeen izena topatzea. Izen bate, ez da, pelikula bera agertu behar, baina esatea, imaginatu, ez dakit, 80. hamarkadan jaialdi bat egon zen, eta jaialdi horretan batean ez izen batzuk agertzen dira. Orduan,
utxunea hainandia izan zen, lan eroso frustrante izan zelako. Eta bai, bueno, agian esan dezaket, artxibetatik izen bat, akaso topatu nuela. Ostras. Bai, oso gutxi. Izen gehienak agertu ziren, emakumen arteko sare batei esker, adibidez, interneten bilatzen ez, Ane Lekuonaren tesia irakurri nuen, nire tesiarekin antzekotasun handia daukana, baina bere kasuan artisten inguruan, ez? Euskal emakume artisten inguruan. Eta orduan, idatzi nion zanen, kaixo gare, zure tesia asko gustatzen zait, orduan berarekin hitz egiten hasi nintzen, eta adibez berak esan zian, behitu, nire tesian, bilatzen ere tesirako emakume baten izena aurkitu nuen, Maritxurreta, argazki gila izan zen, baina dirudinez ere pelikula batzuk egin zituen. Ordan, bere familiarekin kontaktuan jarri ninduen, bere familiarekin hitzein nuen, pelikula hartu genituen, filmategira eraman genituen, eta hor digitalizatu genituen, eta pelikula bat zegoen, ez? Mintzat, intentzio zinematografiko bat. Zehorrare esaten dugunean, ez? Zinean klasismo asko dagoela, esaterako orduan, batez ere fikziozko luze metrai hartzen du indarra, ez orduan, dokumentala, labur metraiak, animazioa zer esanik ez, telebistan lan egin balin badezu ere pixka zinematik botatzen zaituzte, orduan hor ere, edo zinema esperimentala, gogo eta zinema, orduan niretza gauza izan zen, intentzio zinematografiko bat eukitzen, ez eta ez izan profesionala. Ordan Maritxurreta ez, hor sartzen da ez, eta gaina euskaraz sortu izan zuen, ez, txikian eskola. Eta horren esan ze politia. Baina gero izan zen, hori, bapatean zinemagile bat topatu, eta zinemagile bate beste baten gara eramaten zaitu, eta esan dizu, horitzen naiz, ikasi nuenean neska bat zautuna, ordan bere izena ematen zidan, eta horrez sare hori sortu zen, eta sare horri esker, topatu nituen izen gehienak. Majazelana, Ze pasada. Eta honekin lotuta, aipatzen duzu eta hauek zure hitzak dira, aldarrikatzen duzu, isiltasunean geratu zena irudikatzeko idazketa bat. Ez asmakuntza modura, baizik eta erantzun kritiko gisa. Artxiboak osatu gabeak edo partzialak direnean, ahozko memoriak, bizipen pertsonalen kontakizunak eta emakumen arteko sareak ezagutza iturri bihurtzen dira. Eta ez importantea den horiei zilegitasuna ematea. Ezabatu gaituzue beste artxiboetatik, ez? Ofizialtzat jotzen dituzuen beste iturri horietatik, iturri hauei ere aitortu iezaiezue halako, ez? Zilegitasun mai hori eta oso polita iruditzen zait. Eta horregatik, galdetu nahi nizun, iruditzen oso potentea, ideia modura, eta zenolako sareak topatu dituzu, kontatu diguzu pixka bat, baina zer da topatu duzuna? Zer zegoen hor? Ze sare, ze memoria, ze... Adibidez, netzat oso adibide politia izan zen, Jolanda Mazkiaran ezagutu nuen, eta Altxasuarra, eta berarekin elkartu nintzen, ze elkarrizketetan izan zen, topatu nituen emakume guztien artean, saiatu nintzen, posible izan zen guztiekin elkarrizketa bat egitea. Baina elkarrizketa baino gehiago, izan zen pixka bat, konversazio moduko bat, ez? Ez nekan galdera zehatzik, baizik eta pixka zen bizitza historia bat, ez? Hau da, esatea, kontatu idazu, zure bizitza, ez? Pixka bat jaio zinenetik, zure artearekiko interesa, gero zinema munduan sartu zinenean ez, baina oso modu naturalean ez, orduan, izatea, konversazioak ematen diguna, luzatzea, behar dugun guztia, orduan ere ez, pixkatez hori sartzea zure pentsamenduetan, zure desioetan ez, eta hor astea ez lantzen. Eta Jolandakin gertatu izan zen, hitz egiten hasi ginela, eta Jolanda kriston jatorra izan zen, oso eskuzabala baitaren ere pagolakin, baina Jolandakin zerbait oso politia gertatzen zen, bere Altxasorra izan da, bere inguruko emakume askoren izenak eman zizkin. Orduan ze gertatu zen? Orain ez, tabla begiratzen duan tesikoa, bapatean, Altxasun zinemagile pila badaude. Orduan ez, ostras, diru hemen Altxasu dela ez, bai, zinemaren hemen zentroa. Baina hor zer ulertu dezakegu, zer irakurri dezakegu ez, edo niretzat garrantzitsua dena, Jolandakin gertatu zena beste herrialde batzuetan gertatu daiteken. Azkenean, berak bere inguruan zeuzkan emakumeen izenak eman zizkin, baina hor, egia esan da emakume horiek ez dira artxiboetan agertzen. Orduan ez, orduan batekin hitz egiten nuen, eta gero beste batera eramaten ninduen, baina hor
argi geratu zen ze garrantzitsua den saretze hori, ez? Azkenean, eta zuk esan zuna, ez dagonean inon, bai hitz egiten atera daitekena. Orduan, baita ere politia pentsatzea, hau beste leku batzuetan eman daitekela, eta hori esan nahi duela, bueno, zinemagile asko egon zirela leku desberdinetan, baino oraindik ez ditugula topatu, eta horregatik baita ere animatzen dut, beste ikerlari bati iristea eta nire tesia suntxitzea, eta baitu, hauek ez topatu ditugu. Zazkenean behin da berriz, lan egiten egon behar gara, eta oso zaila da artxiboetan, hori, bai, artxiboa beharrezkoa dira, baina batez ere hitz egin behar dugu, ez? Ez hitz egiten agertuko dira, ez dira inon idatziak izan, orduan. Ez da nahikoa, aipatzen duzun utxune horien gatik, ez? Bai. Zepolita pentsatzea armi armasare bat dela hau, eta fokotxo bat jarri duzula, iskina batean, baina igual Elizondon eta Tuteran eta beste amaikatokitan ere badaudera olakoak, oso, bai, ojala, norbait etortzea, eta hemendik abiatuta ere, ikerketa horrekin segitu alizatea. Baina horretarako akademiak ere badu paper handi bat, zer ikartzen den zerrez, lehen ere aipatu dugu, ez? Karreran ze izen ikasten dira, zeintzuk ez, eta pixkat aipatu nahi nuen behintzat. Ze zailtasun egon daitezken, halako ikerketa bat aurrera dateratzeko unean, zuk nola bizi izan zenuen prozesu hori? Erresia izan zen, ez? Ez, nire kasuan tesia, lau urteko tesia izan da, eta lan egiten. Lehenengo urtetila lan egiten hasi nintzen, ez nuelako tesia egiteko bekari jaso. Eta garrantzitsua zait, garrantzitsua iruditzen zait komentatzea, ze, saiatu ginen ez, aurkezten, eta esaten gero, tesia gaia ez, politia zen iteke beharrezkoa, utxune handi bat daukagu, orduan lortuko dugu. Eta esan zidaten atzera bota zidaten tesia, 200 pertsonen artean, eta horitzen naiz sartu nintzela behiratzea, eta bigarrena atzetik, eta esan nuen, a ber, ezin izan eta ingeizki egin hau, osea, azkenekoa izateko, eta ordan hau ezin da izan, eta askatu nuen, jakitea zergatik jarri ninduten horrelako puntuazio hain basua. Eta irakurtzen hasi nintzen, eta esan nuen, arrazoi ideologikoa izan zen. Eta, basaten zidatenez, nire tesia zen, Euskal Emakumez, zinemagileen inguruan, utxuneak, aintzindariak, eta hona esaten ziren, esaten zidaten lehenengo gauza ez, aintzindari espainolak oso ikertuta daude. Eskiz dira espainolak, euskaldunak esan dute ez espainolak, eta hala ere, espainolak ez daude oso ikertuta. Eta ez baita ere, Maria Luisa Elio aipatzen nuen, en el balkon vacío inguruan, eta esaten zidaten, en el balkon vacío oso ikertuta dago. En el balkon vacío ikertuta dago, baino bere senarrari begira, Jomi García askoti lotuta ez Maria Luisa Eliori lotuta. Eta gero ere esaten ziren, Jani Belo, komentatzen nuen, biarritzekoa zela, eta esaten zidaten, esaten dezu euskalduna diela, baino hau frantsesa da ez da euskalduna. Ordan topatu nintzen, arazo batekin gero euskaraz idatzi nuen, erdarara pasa zuten, traduktore automatiko batekin egin zuten, eta gero esaten zen, helburuetan ez dira ulertzen, eta esaten noski ez dira ulertzen. Nola ulertuko da. Nik ez ditut idatzi horrela. Ordan izan zen, negargarria. Eta interesantea, edo interesgarri dutzen zaiz, tesian ere hizkuntza ez, ikusezintasunari lotuta, hizkuntza ikertu nahu da, euskararen erabilera nola eragiten zuen. Eta noski eragin handi bat eukizun, eta bai ikusten zela, euskaldunak, euskaraz egindako oso pelikula gutxi, lehen esan dugu testu inguruagatik ere, orain askoz gehiago daude, baino batez ere atera zena, euskara erabiltzea baino, euskaldun, euskararen inguruan, edo euskalduntasuna hitz eragin handiagoa, oraindik handiagoa zeukala, eta hori ez ikusten dugu ere tesian, gai batzuk ez direla interesatzen, eta ez dituzela egin nahi, orduan horitzen ez, hasieran negar baten, disgustuak, baina gero esan nun, ez aldrebes, ez dituzte ideia edo pentsamendu batzune, jarrituko dugu hau egiten justu ez dutelako nahi, eta beharrezkoak direlako, eta ez gara desanimatu behar. Akademiak zure markoa bera ezin zuen jasan. Hortxe zegoen, oinarrizko... Entzunen dugu Maria Arnaleen TikTok, eta orain txegatoz bueltan aipatu duzun Maria Luisa Eliorekin. Quisiera rebobinar, volver a nacer quizás, otro cuerpo, otro lugar, otra voz, otro mirar. Quisiera volver atrás, volver a vivir quizás todo lo que ya sentí, volver a encontrarte a ti, sí, volver a sentir que no me
Vale, esan dugu Maria Luisa Elio, aipatu dugu ja da, eta ia da eragin handia izan duela zure tesian, edo garrantzi handia, pisu handia eman diozu, eta galdetu nahi nizun zergatik deitu zizun hainbesteko arreta zinemagile honek, nor da, askorentzat ez ezaguna izanen delako, aipatu duzu El Balcón Vacío filman, parte hartza izan zuela, baina hortik arago nor da Maria Luisa Elio? Nere kasuan izan zen, oso lehen esan dugun bezala ez daukat historia epiko bat, oso bertako historia da, baina esan duzun bezala Barainen darra naiz, eta horitzen naiz Barainengo liburutegian nengoela, eta Claro, liburutegia deitzen da Maria Luisa Elio, Barainengo liburutegia. Horre ikusten da, ze garrantzitsua den horrelako gauzak egitea, dirua txikia dela, baina gero oso eragin handia dauka. Horren esan nun, zin da Maria Luisa Elio, eta literalki Googleen jarri nuen, Maria Luisa Elio. Tardoan hasi nintzen irakurtzen, eta artikulotxo batzu zeuden, eta ostras, ze interesgarria. Eta hori irakurri nuen bere aita Barainengo jabea zela, Barainen oen lurra zirenean. Ostras. Ostras, ze interesgarria. Eta exiliatua joan zen, bere familia osoarekin, Frantziara, Parisera joan ziren, eta gero Parisetik Mexikora, eta ia bizitza osoa Mexikon pasa izan zen, pasa zuen. Orduan, zergatik Maria Luisa, gertu nekalako, niretzat hori zen, nire etxe aurrean, bizi izan dezu horrez, senyorio moduko badago, horrean esatea, makoin bat bizi izan zera, horregatik ez nahi hori, beste batean, hori ingurua da eta bera kontatzen du bere liburuetan ez, nola jolasten zuen, senyorioan zeudela ez, horrean esatea, ez terati biatu behar dut superrez, gero bera superrazkenan behiratzen duzun ere bere supertasun hori badaukala, ez? Baina oso modu naturalean izan zela, nire inguruan dago, ez dut jakin ezer bere inguruan, eta jakin nahi dut, eta pixkat horrela aurridu nintzen beraren gana. Ze polita. Vale, eta Maria Luisa Elio zeia esan asko dago esateko, baina hola gauztaren bat esan nahi duzuna zergatik izan zuen, pertsonaletik arago, bere lanak inpaktatu zintuen moduren batean, edo... Oso interesgarri dut izan, berak 2 liburu idatzi zituen, oso politak, gomendatzen ditudanak, eta pelikula bat, En el Balcón Vacío, orain YouTubeen irekian dago, baina gainera Elias Kerejetan zine eskolak, Luis Juarezek, mexikarra ikaslea dena, zena ja eskolan, bere pelikula En el Balcón Vacío zahar berritu zuen. Orduan ere orain, zinemaldian aurkeztu zuten, eta oso polita pelikula ikustea. Baina pelikula ikusten dezunean, pelikula izatez, Jomi García asko zuzendu zuen, bere senarra zena. Heroia banatu ziren. Baina pelikula begiratzen hasten zea, eta orduan ez pixkat bere memoriak irakurtzen, bere biografia, bere egindako elkarrizketak, bapatean ikusi nuen, bere bizitza kontatzen zuela. Pelikula egiteko intentzioa berea izan zela. Gidoia berak idatzi zuela. Bera aktorea dela. Bozenofa bera jartzen duela, ordan ez denuen. Filma bera da. Bera da. Eta jenetzat izan zen, bapatean liburu batean, elkarrizketa batean, bere azkeneko urtetan esaten zuela, pelikula neria da. Eta hasi zen azkeneko urtetan mein da berriz ez, eta bere biografak, horitzen bere liburuan ez, bere biografian irakusten esaten zuela, ez dut ulertzen zeratik azkeneko urtetan Maria Luisa Elio hasi zen Jomi García askoten inguran geizki hitz egiten. Eta niretzat hori sentimendua zen esatea, ez da geizki hitz egiten hasi zela baizik eta hasiera baten, presentzia aukizula eta premio batzu jaso zituzten eta bilen izenan, baino denborarekin, bapatean, bere izena ezabatzen joan zen. Lehen esan duguna isiltasun jarraiarena. Ordan gertatu izan zait, orain esaten duela, ez Maria Luisa Elioren izena, ez zentruan jarri behar da askotan gertatzen da, baino, berak ez du pairatu isiltasun handi bat, ze modu bat ezeuk izan du. Baino isiltasun sutil hori horrek, isiltasun horrek ere eragina dauka. Eta argi dau, azkeneko urtetan, Maria Luisa Elio beharra. Sentitzen dezuena esateko pelikulan erea da. Eta inorrek ez dizu ez, aukera hori eskaintzen, ez da, ere beraren gana hurbildu esateko Maria Luisa. Ze pentsatzen dezu guzti honetaz, ez? Orduan, netzat hori izan zen, behar bat esateko, berare garrantzitsua dela, ez esatea Jomi García askot ez zala zuzendari izan, baizik eta zalantzan jartzea zer da autorea, ez? Ze azkenean hori gertatu izan da askotan, ez? Ikusezintasun hori oso sutila izan dela. Egon dira,
baina askotan lan kolektiboetan, gidoiari bezala, Laguntzaile. bai, laguntzaileak, Figura orduan, horrekin, ze autorearen kontzeptu hori oso maskulinoa izan ez gizonari, lehen esan dugu genioari lotuta. Orduan askotan emakumeak lotxatuta sentitu izan dira, eta orduan baztertu izan dituzte izen hoiek, orduan esan zuen, bueno, venga, gidoiaria, ez, edo atzean. Ja, bai. Orduan, eta bueno, ez detela esan, Maria Luisa Elio baita ere montajean egon zen, eta zuzentzen ere, orduan esan zuen. Pelikula Errodajen, orduan ez da, joe. Eta gero, en el balkon vacío zitzeitea, eta Maria Luisa Elioren inguruan ez zitzeitea, Oso orduan. fuertea. Eta ze fuertea ere bai, bere toki aldarrikatzea bera, senarraz gaizkitze egitea bezala, Bai, ez? Osea, guztiz. hola hartua izatea besten Bai. begitara. Bueno, azkenik galdetu nahiko nizuke ja tesiarekin pixkat bukatzeko, nahiz eta asko dugun esateko, badagoela ideia bat oso potentea iruditzen zaidana, eta hauxe da, esaten duzu. Bada ikusezintasuna baino muga erradikalago bat. Eta hori da, hain zuzen, isilarazi daiteken obrarik ez dagoen tokia, inoiz sortzeko baldintzarik egon ez delako. Zer gertatu da, inoiz sortzera iritsi ere ezin izan ziren guztiekin? Ez dira ahaztuak izan, ez eta bazterrean utziak ere, hasieratik izan ziren kanporatuak. Eta honekin lotuta, ez da oso etikoa agian, baina beratzenen beste kapitulo baten zatitxo txiki bat jarri nahiko nuke, Iratxe Retolazaren hitzak ekarriko ditugu oraintxe. Gaur egun oso kulturan alfabetizatzea oso garestia da. Gure gaztaroan etzen hain garestia. Gaur egun kirolean alfabetizatzea merkeagoa da. Esan dut, orokorrean, baina kulturan alfabetizatzea oso garestia da. Beraz, klase jakin batzuei sarbidea oztopatzen ari gara. Gero, kulturara sarbidea oso garestia da. Eta euskal kulturara ere. Ni nire gaztaroan musika kontzertu pile batetara joan ninteken diru gabe. Gaur egun ere jobak, finantzatu eta jutekotan ez dakain beste aukera doan musika kontzertutara juteko. Ze zirkuituak badaude alternatiboak, baina daude oso sakabanatuta eta igual zure inguruan gazte izan da. Berak aldarrikatu zuena da, alfabetizazioa zaila dela, zineman alfabetizatzea esan genezake zaila den edo ez, orain galdetuko dizut, zaletzea bera zaila dela, edo garestia dela, edo badaudela hor muga batzuk, ez? Sarbidea bera oztopatzen dutenak. Eta horregatik galdetu nahi nizun, erreza alda zure iritziz Euskal Herrian zinema sortzea, zinemara heltzea. Jo. Bai, lehenengo erantzun izango zen, bai, zaila da, eta denbora asko behar duzu. Kontaktu asko, eta hori kontaktua denborarekin egiten dira, ez balin baituzu etxean, ez? Orduan, ja bakarrik lortzea, gutxinaka sartzea denbora eskatzen zueran, denbora hori behar dezu, ez? Egia da, orain gero eta gauza gehiago daudela, sare soziala berak existitzea, nire gertatu izan zait, zinemagile batzuk sare sozialen bitartez ezagutzea, gero nunbait topo iten dizu, eta pixkat ezagutzen zara ez, baina denbora behar dezu sare horiek sortzeko, eta sare horiek gabe oso zaila da. Oso zaila. Baita ere, gero eta laborategi gehiago daude, orduan ez aragian lehen bezala ekoiztetxe batekin joan behar, ze berdina ekoiztetxe baten gana joaten bali mazea ateioka, ez dezu aukerarik eukiko ez, orduan gero ere lana da inbertsioa promozioan ez joatea, saiatzea, ikusgarritasuna ez lortzea oso zaila da. Baina diez niri gertatu zitzaidan nahi ez, eta hori ere aldarrikatu nahiko nuke, karrera bukatu nuenean, esaten ziatela, orduan Madrila edo Bartzelonara joan beharko zara. Ze hor, ikusgarritasuna asko zandiagoa da. Eta hasieratik arginekan ezetz, ze nere istorioak, nere naia, hemen zeudelaz niz eta historiak unibertsalak izanez, orduan aldi berean bai sentitunan hemen ere gelditzeko aukera zegoela hemen lan egiteko ez, eta ere gainera ere hemen gelditu behar naiz ez, eta ez joan kanpora ez, baiz eta hemen gure herrialdean ez lan egiteko. Orduan ere aukera dago noski, baino egia da, artea general oso elitista da, oso itxi, oso zaila da, orduan bai, osea, generalean, bai, zaila da, oso zaila. Eta hemendik kontatzeko asmoaz zeneukara eta duzula esan duzu, eta jakin daiteke zer duzun esku artean, oraintxe bertan, hola sneak peek. Bai, orain netzat dala, fiskat tesitik, egia esan da oso pozinago tesiarekin,
eta niretzat oso ederrena izan da tesitik atera den proiektua. Zerginekan, bueno, tesia izango zela, baina ere, hortik ateratzea pelikula batez, eta pelikula berere ikusi makusi, lehen komentatu dezuna. Gebretik sortuak bekarekin, bai. Hori da, ikus ezintasuna lantzen du. Eta niretzat oso politia izan zen ere, modu kolektibo batean lantzea. Orduan, bueno, Larrabetzuko eskolako umeekin, lehenengo mailako umeekin, oen bigarren mailan daudena, baina lehenengo mailakoekin, iaz hasi ginen ikastaro batzuekin, joatea, klasera eta lantza zer da ikusezintasuna, ez? Eta lehen esan du betorrekoena 6 urte, 6 eta 7 urte bitarte, orduan, bueno, oso politia. Baita baita ere imaginazioa ez da pixkatatera zen, ze tesian Saidiya Harman ikertu nuen, eta Saidiya Harmanek fabulazio kritikoa hitz egiten du. Berak hitz egiten du estatu batuetako esklabizatuak izan ziren emakume beltzen inguruan, ez esan zuen, nola kontatu behar dugu haien historia, ez baldin badago ez zerrez artxiboetan, ordan bera proposatzen du, guazen fabulatzea, imaginatzea, ez? Ordan umeekin pixkat izan zen, guazen ikusi zintasun horren inguruan fabulatzea, emakume baten inguruan. Ordan, bueno, oso zine kolektiboa izan zen, oso pozik ere, divertigarria zaila ere umeekin zelako, baina oso ederra. Ze polita. Ordan, bueno, bain pelikula ja postprodukzioan dago, azkeneko gauzekin, eta ja, silatzen ere pelikula zabaltzeko. Oso adiegonen gara, ea noiz daukagun hori ikusteko aukera, eta bueno, banen dugu berri, aldugun guztiare bai. Ja bukatzeko azkena, gomidatu guzti eskatzen diedana, kultur gomendio bat, labur-labur azalduta, hola, entzularentzako amu bezala uzteko, eta nik honekin ja neure burua gurtuko dut, mila eskertze gozada, eta ze interesgarria. Ez joar, mila esker ere Sarai gonbidatzeagatik, eta elkarrizketa goxoa gukitzeagatik, eta gomendio bezala, oso politia da, hemen Iruñan bertan, agian batzuek ezagutuko ez du, baino ez da inezaguna eta benetan esperientzia interesante bada puntu de vista jaialdia, apirian izango dela, 20-tik 25, eta oso pelikula desberdina daude. Normalean ikusteko zaiak direnak. Eta orduan, bueno, adibidez, gero sekzio desberdina daude, eta sekzio bat ermitaz da, eta zenbait pelikula euskaldun ikusiko dira hor, orduan, bueno, oso aukera politia da, beste zinema bat, beste, bueno, obra audiovisual batzuk ikusteko, eta, bueno, pixkat beste pelikula batzu salseatzeko, orduan hori izango zen ere gomendioa. Enpapatzeko, adiegonen gara, datorrenean, eta berriz ere mila esker. Jo, mila esker, Sarai, oso politia izan da. Guaponoak kalera, zure begiradas jantzia, lotxatik kolore